Kaixo, arratsaldeon. Ondo bazkaldu duzue? Ondo bazkaldu duzue, bai. Bueno, espero dugu oso fuerte ez bazkaltzea eta adi-adi entzutea gaurko gaur arratsaldean izango diren saioak, ezta? Orain daukagun saioaren izenburua da EOK. Zer eskatzen digu eta zer eskaini? Aldateketak izan dira glotodidaktikari lotutako teorietan eta ondorioz metodologietan. Horien ondorioz, ABEK, EOK, KAS sortu zuen 1989an eta EOK, CES, oraintsu. Ondoren, euskaltegi guztiek kurrikulum nagusi horren aplikazioa eginez, sortu dute dokumentuaren egokitzapena den bere kurrikuluna. Horrek zer suposatzen duen, zer eman beharko lukeen eta zer eskatzen digun azaltzea nahi dugu gaur. Bai? Eta horretarako, Luis Mari González de Etxabarri, asko ezagutuko duzue, bai? Zarauztarra, ez da? Bai? Eta, bere ikasketak eta, kurrikulum luzea dauka, bai? Irakasle diplomatua, filosofia eta letretan lizentziatua filologia arloan, eta masterra hizkuntzen irakaskuntzan hizkuntzalaritza aplikatua, filosofia eta hizkuntza zientzietan lizentziaduna, eta gero, bester master bat, gestión y dirección de centros educativos, eta gero, espezializazio programak eta learningen gradu ondoa. 10 bat urtez izan zen Zarauzko Udal Euskaltegian irakasle eta zuzendari, eta gero abera egin zuelta salto 85ean. Eta hizkuntzaren didaktika zerbitzuan dabil teknikari. Eta 2016tik aurrera, aberen kurrikulunaren garapenaren ataleko burua da. Arduradun edo denalakoa. Nahi duzunean. Ezer baino lehen arratsaldeon, eta lehen aurrekoek aipatzen zuten beldurra, eta nik aurreko bat izaten nion, izua. Nik pentsatzen nuen hau zutik egitea, baina kontuatu naiz asko zer osago nahola iserita zutik baino, guazen zera gaiarekin. Nire eskatu zidaten, EOKak iaz zer eskatzen digun eta iaz zer eskaintzen digun nola baita saltzea, eta hasiera batean ordu beteko saioa esan, gero 50ekoa eta ja 55 ekarri date, eta horren saiatuko naiz aldik eta moduik azkarrenean zertxo eta saltzen. ABEK bere bilakera 1981ean jaz izan esan dezagun ikuspegi kurrikularra edo lantzen, 81ean ateazun euskalduntzeko programazioa, 84ean euskalduntzea programatzen, 87ean ebaluazio irizpideak, 89ean programa eta 2000 urtean ateazan EOKa, alderdi horretatik, eta 2015ean daukagun, momentu horretan indarrean daukagun kurrikuluna. Ordan, kurrikuluna esan daiteke, kurrikulun konzeptua gurean nahiko berria dela, kurrikulun konzeptuaren erabilera nahiko berria dela, baina esan dezagun kurrikulunen azpian badago, esan dezagun adiera ezberdina daude, eta neurri batean adiera horien azpian ere eztabaida handia daude. Esate batera batzuentzat, kurrikula izan daiteke jakinarazi beharreko ezagutzak, jakinarazi beharreko helburuak eta metodologia eta ebaluazioa. Beste batzuk ekoizpena zertara iritsi behar du momentu batean ikasleak zer lortzera, nolako gaitasun maila izatera iritsi behar du, eta beste momentu batzuetan aztertzen dago prozesu bezala edo praxis bezala. Zerretatzen da, esan dezagun, kurrikulu eredu bakoitzaren azpian, oinarrian daudela hainbat eta hainbat elementu, nolabait izaera berezi bat ematen diotena. Batetik daukagu irekiera maila diseinuan, dauzkagu iturriak, epistemologikoa, sozioantropologikoa, psikopedagogikoa, pedagogikoa, daukagu egituraketa, esan dezagun irekiaren mailan izan genezake, esan dezagun zehaztasun maila ezberdinak,
Horren azpian dago, gure kasura etorri eta zer dan ikastea, zer dan hizkuntza, zer dan ikastea, eta horren arabera zer dan irakastea, tartetik daude konzeptuak, ebaluazioak, hemen behin eta berriz atera da lehen ebaluazio hitza, ebaluatu egiten dela. Gau, zer gertatzen da, momentu honetan baldin bagatoz 2015ko zerara agindura, aginduak esaten dugu, bigarren artikulan agindu honen erazkinean zazutako helburuek, edukiek, hildo metodologiko nagusik eta ebaluazio irizpideak osatzen dutela, baina badago beste ulerkera bat, alderdi horretatik kontuan ikusita, zer nolako proposamena egindan ondoren, eta nolabait ulertu daiteke praxi bezala, ez? Eta horren niri asko gustatzen zaitor, ez da jauzek ematen duen definizio. Atea, kurikulum bat, hezkuntza proposamen baten printzipioak eta funtsezko ezaugarriak jakinean azteko saiakera bat da. Eztabaida kritikora zabalik eta praktika jartzeko moduan dagoena. Horren alderdi horretatik guk hartzen baldin badegu hau, esaten dugu, guk mahai gainean daukaguna, guk mahai gainean irakasle bezala mahai gainean daukaguna dala proposamen bat. Guk nolabait irakaskuntzan diargunok problema bati, arazo bati eman egin behar diogu aurre. Eta guk eramaten duguna dala proposamen bat. Da saiakera bat. Hobeto, ala okerro aterako zaiguna. Nolabait praktika eraman daitekena, zebestela alperrikako genuke. Eta horren da hautaketa baten, ondorioa eta eztabaidairik. Horrek zer eskatzen digu? Horrek eskatzen digu komunikazioa. Eta zer komunikatu? Alde batetik dauzkagun ideiak eta nola bideratuko ditugun, eta zertarako neurri handi batean, ikerketa garapena eta eraldaketara etortzen. Orduan, batetik badaukagun nolabait, esan dezagun, zeari begira, jendeari o gizarteari begira zer litzateken eta nola jokatu nahiko genduken alderdi horretatik. Orduan, galdera da, norberak nola hartzen du, hau, eta nola bideratzen. Hemen jokat asko izan dezagun bi korapilu nagusi. Eta da nola jarri harremanetan batetik administrazioa, euskategia gure kasuan eta irakaslea, eta bestetik nola ustatu praktika eta teoria. Eta horren arabera, dauzkagun nola bait kurrikularen diseinuan, bi arrazonamendu diferente, bate izan daitekena teknikoa eta beste izan daitekena praktikoa. Aberen historiara etorrita, eta jotzen baldin badu, hau, laroita suposteko dokumentu bat da, irakasleen liburua lantzeko, eta azte baldin baka aztertzen sarreretan zer agertzen zaigun konturatuko gara, zer eskaintzen digun, abek, momentu honetan zer eskaintzen zion, abek irakasleari ez, nolabait markatzen zuen zea bat, lan proposamen bat, 350 ordutan bidera zitekena, eta esatez honez ez, baina horitatik berreun osako duen lan personalea botako ditugu, bai? Eta gainetik esaten honez ez, ikasleen lana errestearrez hartuko ditugu 300 ordu egingo ditugunak, eta esaten du, ikasleen bakoitza berriz ordu bete eta laurdeneko iraupena izango, bai? Orduan, neurri handi batean, markatzen ari zaigu zein dan aro jokoa, alderdi horretan. Hortaz aparte, liburu horren irakurketan esatzen du, ikastaroaren demoren aldetik dituzte mugak, eta muga dituzte, eta zau, hainbat esparro eramango ditugu etxera. Eta zau, idazmena lantzen, eta zera, irakurrian lanketa, eramango ditugu etxera. Eta horretaren aldetik, eta esatezun administrazioak esaten zion euskaltegiari, eta esaten zion irakasleari. Esaten, hau gainean programazizu zehatzmea, zuk zeuk lan gehiago izan ez dezazun. Eta gainetik esaten, irakasleanetik atal hau, kanpokoa, lan ordutakoa, behar bezala, beteko espalitz, lan proposamenak ez luke funtzionatuko. Alde horretan eta hori izatea. Orduan, gainetikan proposamenak egiten zizkion, lehen momentu batean peralezek izatezun, eta guk danok ezagutu gendun, 5 ordutako, pixkat ezagituratik da, zean, barkatuko zuen. Peralezek duen, garai batean 5 ordutako ikastako, zera, 5 ordutako ikastaroak genitun, eta horren izatean, ez gaina banaketa horrela izango da. Eta gaina markatik zenion, zatirik zati nola bideratu datzun. Horretaz aparte gainetik administrazioak esaten zion euskaltegi eta irakasleari esaten zion irakaslea espezializazioa eramateko egiten dugu. Irakaslea espezializazioa eramateko egiten dugu. Eta esaten du, eta kontutan izanik eskolen prestaketa ere luzatu egiten dela, esaten du, aurretik gutxienez orduta laurden beharko du irakasle bakoitzak klaseak prestatzeko. Orduan, neurri handi batea zer lortzen ditugu? Lotzen du didaktika eta antolaketa. Horrek zer dakar? Hemen oinarrian zeuna da ikuspegi tekniko bat, eta azken batean da. Badaude tekniko batzuk, o teknologo batzuk, kasu honetan nik izan ikiko bitako bat, eta aldorke horretatik nik zer egiten den, material emankor bat sortzen dut, eta material horren arabera pentsatzen da irakasle formazioa bideratuko da.
Orduan, honei Apolek de momentu batean zion material a prueba de profesores. Ez da, guk deu irakasle aplikatzaileak. Neurri handi batean hau ematen dio, berak aplika dezan eta bidera esan prozesu horretatik, ez? Orduan, adituak zer egiten du, materiala prestatzen du, diseinatu egiten du, esperimentatu egiten du, eta orduan, zer egiten dio irakasleari ematen dio. Aurrikusiz, pentsatuaz, alderdi horretatik, ze arazoekin egingo du topo. Batetik. Bestetik, metodoak berak hautatzen dizkio, prozedurak zehaztu, denbora markatutara. Orduan, ikuspegi honetan zer gertatzen da, alderdi teorikoa, nolabait, irakaskuntza bizi esteunok, ematen diogu bizi duenari, esaten diogu nola jokatu behar du, planteamendu horretan. Orduan, aldez aurretik kurrikularen diseinua gauzak egituratuta eta nolabait jokabide guztiak markatuta daude, eta orduan praktika nahiko malgutasun eramatera, eta da, ertu liburuak eta eraman bazera eta bideratu izan da bezala, ez? Irudikatuta, ekarriko bagendu, hau da nolabait, etxe bizitza baten plan, bai? Orduan, azken batean guk nola bizi gara, arkitektuak irudikatu, gure bizitza irudikatu duen bezala. Hemen esate baterako egongelarik ez dago. Eta sukaldia, eta sukaldian bertan dauzkagu elementu guztiak. Guk egongela nahiko bagendu, paret batzuk, horma batzuk aldatzerik izango genituzke, alderdi horretatik. Baina ezingo genituzkena da, ardatz nagusiak, abe eta zutabe nagusiak aldatu. Beste hori egituratuta ematen zaigula. Orduan, esan dezagun, arrazonamendu honen azpian zer daukagu. Bat edo ezagutza guztia unibertsala da. Osa, berdin dio aekako izatea, udal euskati aekako izatea, bildeboko izatea, aekak izako izatea, gazteizko izatea, dagoen ezagutza hori da eman behar da. Orduan, zer gertatzen zen? Momentu batean gertatu zana. Azterketa batean tokatu zen, zaborraren zera bilketa zala eta etzala, Gipuzkoan oso bizitzan den gendun proposamen hori, eta Bizkaian etzan bizi. Eta horren gainean argudiatzeko momentuan, zenbaitek problemak izan zituzten. Eskatzen zitzaialako, agian bestei baino eskatzen zitzailan askoz gehiago, eta da, gehiago irudikatu beharra, eta gehiago landu beharra alderdi horretatik, ez? Ezagutza kurrikularra objektiboa da, danak behar dute gauza berbera. Hartze baldin baditu, 85ko karpeta urdinak, batzuentzat urdinak zirenak, emakumentzat berdeak ziren. Ez dakit hor bazen alako kolore arraro batzuentzat urdinak eta bestentzat berdeak zirenak. Aldiz, erabat markatuta zetorren, nola zetorren prozesu guztia. Alde beretatik esaten zitzaigun, goratzen baldin bazure, ariketa analitikoa zetozen lehendabizi, gero zetorren irakurmena, gero zetorren zera, eta bukatzen duen idazmenari. Eta prozesua erabat markatuta zetorren. Bueno, hemen ez da ondo garritzen, eta hau da, kodakek 1889 egindako iragarkia, ez? Zuk sakatu batoia. Beste guztiak gure esku dago. Gure esku dago gainerakoa, alderdi horretatik. Zer gertatzen zen, horako irudiak ateratzen zitzegula. Horra, bagendun alde batetik, nolabait teknikoek irudikatzen zutena, eta bestetik lortzen genduna, eta betik izaten gendu. Ez, urrez batek mateko egun ordu gutxi dira, 125 ordu gutxi dira, ez gera honetara iristen. Eta beti eztabaida berbera zan. Denbora gehiago behar gendula, besteak beste, jasotzen gendun irudia, esan dezagun, etzalako nolabait administrazioak irudikatu zuen bezalako, alderdi horretatik, ez? Claro, honen azpian zer daukagu eta kurrikulora etorrita zer daukagu. Batetik nola ulertzen den hizkuntza eta beste nik zer den hizkuntza bat ikastea, ez? Hemen hasiko bagina galdetzen, bi galdera hauek egiten eta zera askotako erantzunak izango genituzke. Baina, hauek dira zuzen nolabait kurrikulu batek oinarrian ditun galderak, ez? Zeintzu dira bi galdera horien oinarrian dauden usteak, nun jarri behar den ardatza, zertan oinarritu behar den prozesua, zeintzu dira partaideen egitekoak, zer espero da eskasleak jakitea, nola jakin lortzen ari dela hori, zein horritan, eta hori aldez aurretik dena ematen zitzaigun. Osea, dena administrazioak ematen zigun. Administrazioak ematzen urtetan, esan dezagun, galdera hauen guztien erantzuna. Bai, eta guri tokatzen zen neurri handi batean ametitzea. Esatea eta 1987an horrendik orain, aben papelak aurkezten genitunean, bazen atatxo batan behian, nun esaten zuen, abenen programa jarraitu egingo da. Eta han gurutze bat egin hartu. Horren pentsura zegoen, diru laguntzak jasotzea da ez jasotzea, alderdi horretatik. Zer gertatzen da? Gatoz 2000 urtera, eta 2000 urtean daukagu esan dezagun nolabait aldaketa, baina aldaketa nabarmena, oinarritatik aldatzen da.
Eta zergatik aldatzen da. Ez berez abek bere horretan hori erabakitulako, baizik eta atzetik dauden zientziek eta atzetik dauden teoriek nolabait neurri handiatean behartzen gaituelako horrelako aldaketak egitea, ez. Batetik zera, ikasketaren nola ikasten den, ikasle baten nola ikasten duen, azaltzen duen teoriek esaten dute, bai, nolabait konduktismoa, behaborismoa alderdi horretatik neurri handi batean, esan dezagun, baztertu eta sartzen gara konstruktibismoan edo soziokonstruktibismoan sartzen gara, ez. Bestetik pasatzen gara eta esaten ari zaigu, ezagutza, guk geu, nik lehen hor momentu baten esaten nun, kartu garenean esaten dugu, mutxurdin asko eta buruzulik gehiagi. Guk formazioz gehiagi danok estrukturalistaz geha, alderdi horretatik, eta danok pasa gero, patxe hartunan zuaitzak egiten, eta alderdi horretatik sujeto berboi predikado, eta horako gozeak, bai euskeraz eta bai euskeraz, kontamitu horretatik, eta hori da guk izan duen nazera, ez? Zer eta, momentu honetan pasatzen gara gaitasunan, 2000 urtean pasatzen gara gaitasun komunikatibora, eta poñetaz, 2001an etortzen dugu Europako referente marko bateratua, eta esaten dugu, ekintza, eta aldatu egiten zaigu. Horretaz aparte, 1986an nolabait nabarmendu egiten da, eta horrela daukagu Delorsen horra bat, nun esaten nolabait eskuntzak altxor bat du bere baitan, eta horren atertzen zaiztu elementu hauek, ez? Eta atertzen da, sabar-faire, sabar-bet eta sabar-vivre alderduetatik, jakin, egiten jakin, izaten jakin, eta nolabait elkarkiditza, bizik ez alderduetatik. Horra zer gertatzen da? Horra jazten gara aztertzen eta esatu, ikaslea bere osotasunean hartu behar dugu. Eta osotasunean hartu behar dugu, ez bakarrik esatezagun alderdi kognitibotik, baina hemen sartzen baita ere alderdi emozionala, lehen aipatu dena behin eta berriz, eta baita ere alderdi politikoa. Eta da nolabait borondatea eta egina izatearena, ez alderdi horretatik. Eta horrek zer dakarkigu bete-betean? Horrek dakarkigu bete-betean ikaslea ardatz hartzea. Guk ikaslea ardatz hartzen baldin badu prozesu honetan, besteak beste, berak eraiki behar dulako, berak eraiki behar dulako konstruktivismoan ikuspegitik, eta nolabait berak komunikatu behar dulako alderdi horretatik, eta bere osotasunean, sistema guztia aldatu egiten zaigu. Are gehiago, 1989an gu sortu gendun EOKA, onka, hemen lehinek esan digun bezala, alderdi horretatik, Euskalduna goeina izalako hitza, baina, eta 2001an ateratzen zaigu Europako referentzia marko batera. Eta bi urte horietan zer gertatu da. Guk hartzen baldin badu dokumentu urdina, 2000 urtekoa, eta jartzen baldin badu ekintza komunikatiboa ez da gertzen. Guk jartzen baldin badu ekintza, bakar-bakarrik ateratzen da elkarrekintza bezala. Eta jartzen baldin badu gaitasuna, bakar-bakarrik ateratzen da gaitasun komunikatibo bezala. Horda, 1989an hitz egiten ari geneak gaitasun komunikatiboaz. Baina, 2001an, Europako referentzi markoa mai gainean geneukala, ez gara gaitasun komunikatiboa hitz egiten ari, baizik eta da, ekintzara bideratutako zera bideratzen ari gara, ez? Eta zer gertatzen zaigu? Marion Benedetti hitz bat hartzen baldin baditugu, eta da, erantzun guztiak genitula pentsatzen genuenean, galderak aldatu egin zitzaizkigula. Bai, hemen dagoen persona baten euskatiko zuzendariak niri esatezian, nik dana txukun eta ni prozesu guztiak bideratutan eskak. Eta bain itorri zatez ekintzarekin eta danan kasuan etorri zen. Alderdi horretatik. Eta horren nolabait eraldaketa oso bat dator. Eta eraldaketa oso bat dator ez abek erabaki durako. Baizik eta bitarte horretan indarrean dauden teoriek nolabait horretara eraman dutelako erakundea, ez horrelako zerbait ateratzeaz. Eta hemen honiarrean bi galdera daude, ez dakit bat oso ikusten da, eta nork ezagutzen du irakasleak baino beto. Eta nork ezagutzen du euskaltegia, egoera soziolinguistiko euskaltegia berak baino alderdi horretatik. Eta erantzuna irakaslea da, eta erantzuna ikaslea da. Horrek zer dakar, harreman sistema guztia aldatzea. Horda, lehen neurri handi batean, erabat piradia da, goiki berako baldimazak, momentu honetan ia eskatzen digu nolabait engranatzea, nolabait elementuak ustartzea. Eta nolabait figurarik handiena irakaslea da. Eta euskaltegia eta irakaslea. Eta hori zergatik, neurri harre batean, ikaslean dagoenean, ikasleak dalako nolabait prozesu bideratzen dira, alderdi horretan. Eta horren lehen, arkitektoaren irudia edo planoaren irudia hartzen baldin bagendun ere, guain hartzen duguna da Sumelierrena. Sumelierre etortzen zaigu, eta segun eta zer eskatu den, eta zer testuinguruen arabera, ozer ari garen jaten ari gara, berak esango digun neurri handi batean zer behar dezun, ozertan zuretzat egokiena. Eta horren momentu honetan irudia hausia da.
eta da, irakasleari nola sumelierrak eskaintzea zer lan, beharren arabera zer lan beharko lukeena. Honek zer dakar? Honek dakar azaleratzea zeintzu dien irakasle horren usteak, zeintzu dien irakasle horren printzipioak. Eta da, horretan dago, zer ulertzen duen irakasle horrek zer dan hizkuntza eta zer ulertzen duen irakasle horrek nola ikasten duen ikaslea, alderdi horretan. Eta momentu honetan, mai gaineratu behar dana hoxe da. Zer azken batean, ez duna balio da, kompleti balantzeko apaiz gorrarena, ez? Eta zer, eta ez dudala, ez dakiz zerrei, ez dudala lapurtu. Eta zer, eta ez dudala lapurtu. Eta azkenean, ja, aspertzen zanean, pasatzen beste zera bateaz. Eta zan, behin errepikapena, behin eta berriz. Horda, hemen jokuan, baina hemen jokuan nolakoak ditugu behin eta berriz. Eta da, aspertzen hastekoak, zer, esan dezagun, ze funtzio betetzen duten ariketa analitikoak. Alderdi horretatik, momentu honetan kontraesan erabiltzen ditugunak. Bueno, esaten erabiltzen ditugunak, erabil daitezkenak alderdi horretatik, ez? Horda, jokuan da, mai gainean jartzea, nola ulertzen duen irakasleak hizkuntza eta nola ulertzen duen alderdi horretatik ikaskuntza. Eta berrio bueltatzen naiz lehen esatera, beti ere kontutan izaniz lan saiakera badela. Praktika eraman daitekena, hautaketa baten ondorio dana eta alderdi horretatik eztabaida irikia, ez? Claro, eztabaidatzeko iriki egin behar da. Gau, azte baldima gaztertzen, euskaltegi bat zer da, bueno, ez dut euskaltegi erabiltzeko zera bat, ez? Badagor zera bat, kanadiar soziolinguista bat, Hargreaves, eta berak esaten du, irakaskuntza erakundea diela arrauskaja bezala, ez? Eta arrauskaja horietan, nolabait, kaja osatzeko, dozena osatzeko denen beharra dagoela. Baina irakaslea direla arrautzak bezalako xeak, eta da, bakoitza dago bere lekuan, bere ikaslekin, bere materialekin, bere, eta nolabait daudela hor elkarrekizea, elkartuta, baina praktikamente elkarrikutu gabe alderdi horretatik. Ordan planteamentua da, guk geuk irakaslearen euskaltegiaren planteamentu bat egin nahi baldin badeu, nolabait hori aportu egin behar. Bada beste bat, bekandik esaten duna, irakaslea zenbaitetan zera metafora bat erabiliz satorraren erabiltzen du. Eta gu mendian, goazenean, guk ikusten ditugu tontor batzuk badaudela alderdi horretatik, eta pentsatzen dugu alderdi horretatik satorra dabilela. Nolabait zantzuak daudelako horri inguruan. Bai, ikusten ditugu, eta hor bizitza dago azpia. Eta dian neurrondi batean euskaltegitan eta nolabait ikastetxetan gertatzen dara. Hemen dago fotokopia bat, hemen dago zera, mobitu egin behar da, baina askotan izateko eta bilgunea zein da eta nun dago. Nun dago euskaltegiaren proiektua alderdi horretatik, ez? Balen esaten behar lehen duen indarrak zerak zeuskala, esan dezagun, teknikoek, administrazio teknikoek zeuskatera momentu honetan aldatu egin da. Lehen indarra produktuan jartzezan, ona iritsi behar dugu. Eta askotan zera, irudia etzan espero genuena. Baina ardatza prozesura dator, eta ez hainbeste ekoizpenera, ez? Helburua zein da, testuingurua, kurrikulun hori testuingurura egokitzea. Bizi ditugun testuinguruak era bat diferentea dira. Ni izanetako oso txarra naiz. Baina hemen lehen, erabilera mapa eta zaigunean, testuinguru guztiak ezberdinak ziren. Ordan, nekez proposa genezake, esate baterako, abat maila bat, denbora berberean testuinguru guztietarako. Nekez, bestea beste ikusi beharko duelako, testuinguru horrek zernolako, esan dezagun, zernolako inputa eskaintzen dion, bai ikasleari eta bai ikasleari horretaz baliatzeko bere ikasprozesuak bizera, ez, aurrera bateko. Sartzen zaizkigu baldintzatzaile berriak, lehen materiala gendun eta irakasleari ematen genion. Baina momentu honetan izaten dugu ez, nolabait badira, tartean beste hainbat baldintzatzaile, eta euskaltegia, irakaslea bera, hor dauden usteak, hor dauden liturgiak, hor dauden baloreak. Aldaketa lehen, nolabait etzan aurrikusten aldaketa, da, irtsi behar dezu honetara, baina aldaketa kontrola gaitza da. Gizarte esparru batean gau, eta nolabait problematikoa da beti, ez? Eta horretaz gain, nolabait prozesua esparru ezberdinetan gauzatzen da diseinua, kasu honetan abe bideratzen du, erakundeak edo euskaltegiak bideratzen dituzte, irakasleak nolabait orrastu egiten dituzte, eta irakaslea bera bilakatzen da esan dezagun galbae nagusietako bat, alderdi horretatik. Eta zer hartzen du benetako pisua eta buelta gaitezen sumelerrearen. Da, ebaluazio formatiboa, ez jarraitua, ebaluazio formatiboa. Jarraituak esan nahi du, behin eta berriz egiten dana. Formatiboa da ezitzailea, argitzailea, alderdi horretatik.
Eta angoan, planteamendu honetan eta momentu honetan, abek gizarteratu duen kurrikuluan, praktika nolabait nagusitzen zaio teoriari. Bestera bate esan da, marko teoriko baten arabera bideratzen da, bideratu nahi da praktika bat. Baina praktikan oinarrituta ikusi behar dut zein neurritan, bueltatuko zaigun teoria berria edo teoria hori bermatu egingo zaigun, ez? Claro, bueltatzen baldin bagea lehengo zerara, lehengo marko berberea, guain momentu honetan erabaki esparruak aldatu egin dira. Neurri handi batean euskaltegiak diseinatu egin beharko du dagoen egoerara. Diseinatu beharko du, nolabait, ekarri egin beharko du, egokitzatu egin beharko du, edo nolabait, garatu egin beharko du kurrikulua, bere testu ingurura, ez? Eta neurri handi batean komunikatu egin beharko du, bere zera. Irakasle edo gainerakoen zera, arabe. Claro, ia hemen zer gertatzen da, lehen ezagutza unibertsala da, esaten genuen kurrikulara guztientzat berdina zela, baina hemen ia planteamendu ezberdina da. Hemen esaten du, helburuak eta bitartekoak arazo sortzaileak dira. Ez dakit zeinek aipatu duen den, lehen bi taldekan bideratzen zen, bi taldekin bideratzen genuen dana, oain sei talde bideratua osatu behar dugu lan programa, horren arazoak ditugu alderdi horretatik, baloreak ere kontutan hartu beharrekoa dira. Ni horatzen naiz, momentu batean ikak epizun alako eztabaida bat, zera, barne araudia zala eta etzala eta problema zertan, familia izaten hasi ginela. Eta ordan, familiarik izan itzan bitartean etzen problemari, baina familia izaten hasi ginen, obeditzen hasi ginean, problema zan. Eta bain zenbat liberatu behar ditu, eta nola bukatu behar da, eta nola bideratu behar da. Eta ordan nolabait, sistema guztia hankasgora jartzen zaigu. Hausnarketa da prozesuaren berri, eta nolabait subjetoena da, nolabait erabakien ardura, ez administrazioarena. Zer gertatzen da, neurri handi batean lehen ziurtasuna, irakasleak ziurtasuna baldin mazeukan, esatez no, nik dana prestatuta neukan eta ni banakin zer egin behar nuen, oain momentu guztian zalantza da. Alderdietatik lehen arazoa zan produktura iristera, eta oain neurri handi batean da, nik uste dut, nire ustez, nik pentsatzen dut mundu horretan gabiltza. Lehen zan, besteek proposatutakoan neurri handi batean nik aurrera eramatea. Lehen galdera zan nola, eta bai momentu honetan da, zer eta nola. Bai, eta horra, momentu honetan irakasleari zer sortzen zaio, neurri handi batean zalantza ez. Claro, guk kurrikula eramaten du nolabait ikaslearen eremura, eta hor sartzen da irakaslearen pentsakera pedagogikoa, pentsakera psikopedagogikoa ez. Eta hemen irakasle bakoitza dauka bere heziketa. Eta bere dauka bere marko disiplinarra. Eta gero horren azken daude ezaugarri personalak, ez? Baina gero, irakasle hau txertatzen da, euskaltegi batean. Eta euskaltegi horrek dauka bere historiak, euskaltegi horrek dauka bere kultura, euskaltegi horrek dauka bere jokatzeko moduak, eta dauka bere ingurunea. Baina proiektu, arazoa zein da, nolabait bi elementu horiek uztartu behar direla. Eta neurri handi batean guk proposamen koherente bat bideratu nahi baldin badeu, eta aurrera eraman nahi baldin badeu, horretaz hitz egin nahi behar deula. Arrazoi simple bateatik. Ze horren ondorio izango dalako ikasgela programazioa, eta horren ondorio izango dala ikasle jasoko dutena. Claro, horrek zer eskatzen digu. Neurri batean, euskaltegiak zer pentsatzen duen zera irudikatzea, eta irakasleak adieraztea berak zer pentsatzen duen. Eta neurri handi batean uztartzea, eta irudi berberea da. Eta denok gauza berbera ikustea. Edo bi persona, edo nolabait lorontzi bat. Bai, eta hori neurri handi batean zer da, euskaltegiren kurrikulum proiektua. Bai, claro, hemen fokuan zer sartzen dira? Hemen fokuan sartzen dira, batetik irakaslearen izan dezagun pentsaeran dauden baldintzatzaileak, ez? Batetik da ikus moldea. Guk geu, esan dezagun, unibertsitatetik atera gineneako artista ginean. Besteak beste, 13-14 urteetan ikusi gendulako irakaslearen nola funtzionatzen zuen. Eta neurri handi batean bere ganatuta geneukan zintzen irakaskuntzaren konzeptua. Eta neurri handi batean irakaslea zan nolabait informazio transmititzailea alderdi horretatik. Hor jokoan tartean sartzen baita ere, esan dezagun, oinarrizko formazioa. Eta da, hemen esaten ari gara, neurri batean, gero eta irakasle, esan dezagun, ikasketa gehiago daukan irakaslegoa daukaguna momentu batean eta sartzen ari zaigunean, oain galdera da zen motatako irakaslea sartzen zaigun, eta esan dezagun, zen motatako ikasketa ditun irakasle honek. Alderdi horretatik, irakaskuntzarekin zer ikusia daukaten adira, ez dakit, agian bai, agian ez, o agian merezi du, ez du merezi. Hitz egiten du irakasleen profesionaltasunaz, baina azken ni ez nintzake jungo eta ez nintzake ausartuko kimika klaseak ematea. Besteak izan, nolabait horrezatzen, disiplina matriz horren ezagutzarik ez daukadalako.
bai, alderdi horretatik. Bestetik dator prestakuntza datorra, eta bestea da elkarrekintza. Zein neurritan, eta bultatzen naiz jarri bezen zeara, adibidera, zein neurritan horra azpian dauzkagun ezagutzak partekatzen ditugun gure artean. Edo jarretzen duen satorraren ikuspegitik, ez? Eta bakoitza bere munduan dago eta hor zera, ez? Eta gau, hemen jokoan sartzen dira hainbat eta hainbat galdera, ez? Hizkuntza eta gaitasun komunikatiboa, nola ulertzen duen gaitasuna, ez dakit berriro esaten dut, ez dakitela izenetan oso txarra naizela, baina hemen azpian ateratzen zen lehen zen nolako gaitasunak behar ditugun, ateratzen zen. Transposizio diaktikoa, zer da adierazgarria guretzat? Ez? Edukien adierazgarritasuna. Lehen neurri handi batean zen, zarriena eta nolabait erresina zen, lehendabizi ematen zen eta gero bestea, ez? Erabileraren ikuspegitik, zergatik handa erresa, gehiago erabiltzen dalako? Galderak daude alderdi horretatik. Eta hor daude hainbat eta hainbat galdera hor azpian daudenak. Eta atatzen da, nola irakatsi behar den, elkarrekintza lehen atera da tutoretza. Tutoretzan izeguru nago, modu ezberdinean ulertzen deula, bai? Hor daude hainbat elementu baldintzatzen. Eta gau, planteamentua zer da? Eta momentu batean Euskatik eskatzen zaioa kurrikulu diseinua, nolabait, kurrikulu proiektua osatzea. Ba, osatzea nondik? Ba, oinarrian, Euskalti horrek oinarrian daukan plataformatik. Da, izaera idiosinkrasiko propioa du, eta alderdi horretatik ikusi, zeintzu diren gure baloreak nola jokatuko duen, eta nola adieraziko duen horrela jokatuko duen, ez? Eta neurrendi batean zer da, atera nolabait komunikatuko duena, ba, konsolidatutako alderdi horretatik. Eta horrek eramango ditu neurri handi batean, ba, ikerketaren bidez garapenera, ez gure garapenera. Eta hemen dago, bilak egiten duen harako bat, ez? Eozein proposamen didatikoak azken batian, eozein proposamen didatiko, eta hemen dauzko zuin bat, adibide, honierren dauka, hainbat uste, hizkuntza zer lan, hizkuntzan ze garrantzi daukan. Eta horren gainean, hausnarketari egiten ez baldin hau, ez dugu jakingo nola iritsi nahi den. Ez? Planteamendu horretatik. Ba, hau da markoa, eta baina ez tenga pixkat sartzen, ez? Gu baldin bat, 84tik, eta, nik uste 84, 88, 89 bitatean, batzoia gazteak ikusten ditut. Markoa esan, urrez guztiek eskatzen zuten denbora berbera. Guk lehendabiziko, amaila egin behar bak gendu, lau urraz zeuden, eta horrez bakutzen ematen zion, 125 ordu alderdi horretatik, ez? Eta nolai prozesu guztia horrela zuen maiakatuta. Etorri zanean, etorri zanean, neurri handi batean honen inguruko hausnarketarik izan egin, eta neurri handi batean egin duen parekatu. Eta ekarri ditun 6 urratx, ekarri egin duen lehendabiziko mailara, beste urratx ekarri egin duen zera bat. Baina entzan hausnarketarik egin zenbat ordu beharko lirateken alderdi horretatik esan dezagun maila bat gainditzeko, ez. Claro, Google, eske, kasu horretorri zei sistema. Bueno, aldaketak nolabait, irudikatzeko garaian, gu normalean guk esaten A bata, A bia, B bata, B bia, B bata. Eta agian ikusten dugu osa lineal bat izango baliz bezala. Eta nolabait, bakoitza beharko balu, denbora berbera beharko balu, hori lortzeko garatzeko. Momentu honetan, eta Europako markoa ia kondutan hartuta, ia irudia ez da lineala, ia kono bat hartzen da. Eta kono horretan, neurri handi batean, hasten gara aztertzen, ze edukiera daukan maila bakoitzak. Eta gau, edukiera guztiz ezberdina dira. Ia, neurri handi batean, problema ez da tartea. O tartea la edukiera. Porque hemen kontuan zia sartzen direnak, ia hainbat eta hainbat elementu linguistiko eta extralinguistiko daudez. Lehen neurri handi batean bideratzen zen eduki kopuruaren arabera. Grosso modo, 125 ordutan, hainbeste eduki eman daitezke. Eta nolabait trebetasuna latuko ditugu horrela eta horrela. Baina, hain jokoan sartzen dira hainbat elementu. Auskeraren kontrola, iztigearen kontrola, iztigeen aberastasuna, gramatika zuzentasuna, zehaztasuna, jariotasuna, koherentzia, hainbat elementu sartzen ez. Eta planteamendu horretatik ikusten da, hemen proposatzen zen, aurrekikan proposatzen zen, estana egokia, eta ia aurrikusten hasten da bestelako esan dezagun, bestelako orduko puruan maila bakoitzerako. Hemen esate batero, hemen agertzen dana da, Alvarez, Cervantesko idazkari akademikoa den García Santa Ceciliak esaten duna, ez? Eta neurri handi batean berain aztertuta daukate B bataren bitartez. Horra esan, A batean X ordu behar baldin badia, A bian behar dira bi isa ordu behar baldin badia, A bian behar dira bi isa. Lau isa alderdi horretatik. Nolabait alderdi horretatik zan dezagun sakontzen edo nolabait gaitasuna garatzen goazen enean, ordu gehiago beharko liratek alderdi horretatik gaitasun maila horretara bideratzen. Hau da, hipotesi bat, alderdi horretatik horretik jarri dut, bat baztergarria da, besti hipotesi bat da, eta hipotesi horretan daude aberen ordua jarrita.
aberen orduak gu jartzen baldin badu, eoken hartzen baldin baditu, agertzen dira 3.000 ordu agertzen dira. Eta zergatik agertzen dira 3.000 ordu? Grosso modo, esan dezagun, marko kurrikulorak gehienetan proposatzen delako hizkuntza bat, esan dezagun, C bat mailaraino iristeko 3.000 ordu behar direla. Ordan, planteamendu horretatik dator horra agertzen den, eokean agertzen den planteamendua. Ondo, no. Gatoz, eta lehen esaten genuen, pasatzen gara, neurri handi batean, pasatzen gara oso denbora laburrean, pentsa, dokumentua, liburua 1989an atera zen, agindua 2000 urtean, eta 2001an ateratzen zaigu Europako referentzi marko, ez. Eta, nahiz eta azkenengo, esan dezagun, 10-15 urteotan, ekintza izan dezagun, izketa gai, alderdi horretatik, 2015 argi eta garbi izaten du alderdi horretatik, herritarrak euskera erabiltzea osen idatziz, eta egitea da helburu alderdi horretatik. Osea, planteamendu ez daia ezagutza, nola baita aurrera eramatea eta nola komunikazioa bideratzea. Atzen baldin baditugu, zeintzu diran, 89ko zerak, esan dezagun, oinarriak esaten zen, esalditikan testura, markatzen zen, esan zuzentasuna egokitasunera eta zera ateratzen zen. Baina, 2001koak apurtu egiten du, nolabait esan dezagun gai hori, eta markatzen du ez, ekintzara bideratua da, erabiltzailea da, gizarte eragile, testu inguru jakinetan eta berari asko egoretan. Bai, hor da, nolabait zer da lortu behar duna, zera hizkuntza, ikaslea hizkuntz bilakatzea. Oain zer da, nola esan, hau, problema ez da, euskaltegitan problema ez da erabilera, baizik eta da, nola bai, hizkuntzaren gizarte erabilerak zeintzu diren azaleratzea eta horietzan trebatzea. Eta neurri handi batean dator hemen mailik izan duna eta Itziarri Azablek aipaten zuna, ez. Eta gu zertan trebatu behar ditu, gizarte erabileretan, jakin behar dute nola erabiltzen dan, gizartean esan dezagun zera bat, elementu bat. Ez da bakarrik erabilera, ez gizarteak nola erabiltzen dituen elementu biek, alderdi horretatik. Ordan, nondikan nora goaz. Neurri handi batean gatoz, bizikletaren osagaiak esplikatzatik gaur ergatiboa ikusiko dugu. Eta gaur nominatiboa, eta nola beriztiko ditugu esan dezagun kompletiba eta zehar galdera, alderdi horretatik. Eta neurri handi batean pasagera, hizkuntza nola osatuta dagoen, esan dut, ikastetik nola ere bila behar den ikasten. Eta hemen nola bai salto kualitatibo bat dago, alderdi horretatik. Zergatik, neurri handi batean guk geuk urtetan ibili garelako gaitasun linguistikoaren alderdi honetan, eta alderdi formaletan. Eta ibili gara adierazpide linguistikoak, adierazpide testualak eta pragmatikoak, eta momentu honetan zer eskatzen zigun mundu guzti honetara zabaltzea. Eta honez zia sartzen zarea gaitasun testuala, soziopragmatikoa eta estrategikoa alderdi horretatik, ez? Eta konparatzen baldin baditugu 89koa, eta 89koa atzokoa da, ze 2000 urtera iritsi izan hau. Eta hemen nolabait audiolingüismoaren oinarriak genitu. Eta esan, alde batetik alderdi formala ikasiko dugu, eta horietan oinarrituta landuko ditugu trebetasunak. Gu etortzen gaur markatzen ditugun zeretara, kurrikula bere baitan harrapatzen ditunera, eta nolabait hemen agertzen diren, ez da marroia da, ze kolore agertzen dana, horiek lirateke 89ko kurrikulan irudikatzen zirenak, beste guztiak berriak dira planteamendu horretatik. Eta horrek zer ekarri dio irakasleari, beteka da, ekarri dio enpatxoa. Zer neurri handi batean, topo indulako, lehendik lantzen etzinen hainbat eta hainbat elementuekin. Eta ordan aldetetik, eta nizun honetatik nola ateatzen naiz. Eta zer da koherentzia, eta zer da kohesioa, eta zeintzu da kohesioa baliabideak, koherentzia baliabideak, eta nola bideratzen dian alderdi bide. Hau da elementu bat, adibide bat, hau da joan den urteko azterketa batekoa, eta nola bete eskatzen zitzaion, egoera bat ematen zitzaion, ikasle bati, eta esaten zitzaion, idatzi gutuna Londresen bizi diren zenidei. Eta horren esaten du, ni Julia Martínez naizenak Euskal Herriko Andrea zuen gana jotzen dut, zer adierazteko, alderdi horretatik. Guk ezin dugu esan emakume honek, izen aldatu nola seguru nago. Pentsatu, emakume honek euskaraz idazten ez dakienik, idazten badaki, baina zer gertatzen da, ez da egokitu testu ingurura, ze momentu honetan zenidean. Gure galdera, zergatik gertatu zaio. Eta hau da irakasleak galdetu behar duna. Zer neurri handi batean denbora guztian ari baldin magara enfokatzen, nolabait
zu baino estatus handiago daukan bati, aliatzen da momentu batean, eta sartzen zaio senidea, eta zer jarraitzen du? Barneratuta daukan konzeptuarekin. Baina, ojo, gerta daiteke baita ere, senidea zer dan ez jakitea, eta orduan baizpare planteamendu horretatik bideratzea. Bai? Claro, honek zer ekartzen digu, neurri baten ekartzen digu, aurrez aurre jartzea, egoera komunikatiboak eta testuinguru komunikatiboak, eta sartzea erregistroak, ez? Eta alderdi horretatik ekarriko ditu sortzen ditugun testuak edo sortzen ditugun elementuak nolabait egitura bat izatea, lexiko berezi bat izatea eta nolabait formari erreparatzea planteamendu horretatik, ez? Baina ez hori bakarrik. Hau da erreklamazio bat alderdi horretatik. Eta hemen jartzen du, recientemente me he presentado al B2 de AVE, ayer 15 de junio son 2017koa da, ez, alderdi horretatik. Eta da B2ko azterketakoa da. Eta nolabait, zuzenean papel bila juten garen, daukagu erderazkoa eta daukagu euskarazkoa, eta biak euskara emakume honek. Baina aukeratuzun erderazkoa alderdi horretatik. Eta ez hori bakarrik. Gaina, eske, esan dezagun. Zer, eta ez hori bakarrik. Prorroga eskatuko. Neurri handi baten eskatzen du, neurri handi batean gaina, honi ematen zion aukera egituratuta, baina eske egitura ez du respetatzen alderdi horretatik. Hemen jokoan zer sartzen dira? Jokoan sartzen zen aldagei estrategiko piloak, partaideen usteak eta motivazioak, aurrikuspenak, aurrezagutzak, elementu pila bat kondutan hartu behar ditugunak. Zer eskatzen digun nolabait kurrikulu berriak lehenestea, eta lehenestea, eta orain arte neurri handi batean etorrikea hizkuntzaren, esan dezagun, sistemarekin, ezagutzarekin, fonetika, fonologia, lexikoa, gramatika, sintesia, eta neurri handi batean sartu berritu hainbat eta elementu, sartu berritu hizkuntza erraminta bezala. Ze hizkuntza erraminta bat da, komunikatzeko baina erraminta. Logika baten barrua dauka, estruktura baten barrua dauka, baina erraminta da. Eta erraminta horretaz baliatuz bideratu behar du gure komunikazioa, ez? Eta horrek zer eskatzen digu, erabilera motetan erreparatzea, erabilera markatzea, zein ere mutan erabaten da. Eta gu markatzen ditugun programak, nagusiki bideratzen ditu zeintzu dira lortu nahi ditugun helburuak. Segun eta zer lehenesten du alakoak bilatu, nolabait lortuko ditugulako, ez? Eta horren planteamendu da, euskaltegien lan proposamenean zer da lehen etxi behar duna, hizkuntz forma, funtzioak, nosioak, komunikazioak, egoerak, ekintzak, proiektuak, atasak, eta horrengo galdera, eta nola integratuko ditugu elementu hauek beste guztiak beharrezkoa ditugulako, komunikatzeko beharrezkoa ditugulako, ze tresna horren elementuak direlako, eta ezin ditugu nolabait aparte dutzen. Ne ustez hemen dago, nik 5 minutuko zer eskatu. 7 minutu dituz orain. Hemen dago lehen dago esan dezagun beste salto kualitatibo bat daukagu, ez? Eta horren da, guk geu, bizitzan aurrera guazen inean, esan dezagun, elkarrekintzan, esan dezagun, testu genero batzuren jabe egiten geha. Testu genero batzuren jabe egiten geha. Eta neurri handi batean, horiek erabiltzen ditugu komunikazio tresna bezala, ez? Eta horiek dira, guk komunikatzen ditugunak, aktibatzen ditugunak eta gauzatzen ditugunak. Eta horiek bilakatzen dira, alderdi horretatik, egoera ereduak eta testu gurtza horiek dira, bilakatzen direna aldamioak, eta horren gainean eraikitzen ditugu. Eta horregatik dakigu, persona bat hizketan ari danean, ondoren zer datorren, pausa baten ondoren askotan esaten dugu. Baina, eta zergatik, alde batetik dauzkagulako gur oso ondo bereganatuak, ez bakarrik, esan dezagun, oinarri kognitiboak, baita ere, espektatiba, esan dezagun, aurrikuspen estrategia batzuk ere gure ganatu ditugula. Eta hori zerrek eman digu, hori eman digu nolait gure bizitza prozesuak berak. Gure komunikazio eremuetan jaso deun testu genero horrek eman digu alderdi horretatik ez. Bueltatzen nahi zerara, adibide honetara, zerara, eta gu geuk esaten dugu, honek ez du funtzionatzen. Baina, hemen dago nolabait eskandelen zera bat, nik proposatzen dizuet liburu irakurtzea oso ederra da, oso errez irakurtzen du. Ez da la pragmatiko barkatu, da la komunikazioa. Eta da, eskandelen liburu bat, ez daka komplikazio hondirik, baina alde horretatik ne ustez argigarria da. Hemen esaten du, hemos desarrollado complejos mecanismos de inferencia que entran en funcionamiento automáticamente y estamos usándolos continuamente. Eta esaten du, eta ez nolabait, ze hauetan, inferentzi elementu hauetan sartzen dira jokoan, baina nolabait norekin ari garen, ze testu ingurutan, ze zeretan. Eta hori kontutan hartzen baldin baditu ez du jakingo hizkuntza baten nola funtzionatzen duen. Ze elementu horiek guztiz beharrezkoa ditugu horrelan jakian arazteko, ez? Alderdi horretatik. Ze, guk geuk ikasi gendunean komunikazioa zertzan ematen zitu
Bai, 5 minutu bat guk geuk nolabait esaten genuen daukagu nolabait esan dugun testu sortzailea, nolabait oain gaur egun esango gendula enuntziatzailea bat daukagu, eta gero daukagu enuntziatarioa, eta esaten genuen daukagu kode bat eta daukagu mezu bat, alderdi horretatik. Momentu honetan esaten du ez dauzkagu trebetasun sortzaileak eta hartzaileak, baizik eta danak dira hartzaileak. Ze nolabait komunikazioa entzuten ari danak ere, nolabait diskursoa osatzen ari da, eta neurri handi batean iritsi nahi du besteak esan nahi duenera. Eta hortarako inferentzia erabiltzen du neurri handi batean, galdera da, eta hon nola landu. Eta honek ezinbestez eraman behar gaitu estrategiaren lanketara. Lehen esaten duna, hor dauzkagu hainbat elementu baliagarria zaizkigunak, hemen badakigu zeintzunean zein dan arraia, badakigu zein dan ezur, zein dan txakurra, badakigu zein dan hegaztia, baina berdin gertatzen zaigu ipuinarekin, badakigu zein dan ipuinaren egitura, badakigu albistearen egitura zein dan, badakigu albistea eta ipuina diferentea direla, badakigu zea batek erreklamazio batek nola funtzionatu du, eta nolabait elementu hauek baliatu behar ditugu nolabait gure diskursoak eraikitzeko eta gure diskursoak osatzeko, baina elementu hauek ezinbestekoa ditu ikasleak, nolabait gizartean baliatu alizateko, baina baliatu alizateko nolabait komunikazio ekintzaile bezala, alderdi horretatik. Eta hemen daukagu problema handi bat, eta da, gu helduekin ari gara. Nola jakinarazi irakaskuntzaren helburu beste ikasle autonomoa lortzea dela modu iraunkorrean ikasi nahi baldin badute. Ze bizitza ikasketa da. Eta hori da lehen itziarrek aipatzen zuna, behin eta berriz goaz ikasten planteamendu horretatik. Elementu netzat ezinbestekoa, eta da ebaluazioa. Eta ebaluazioa ikusita alderdi horretatik nolabait ebaluazio formatiboa prozesuan. Eta ebaluazio formatiboa noiz ematen da, gatazka kognitiboa dagoenean. Zenbat aldiz ari garagu idazlan bat zuzentzen eta jartzen dugu. Kakotzea, galdera, kakotzea, galdera, galdera, galdera. Eta esan ez da ulertzen. Baina harria pentsatzen zergatik ez da ulertzen, o zergatik ez du behar bezala idazten, horren gainean eraiki alizateko. Hemen dako zoa adibidea, niri asko gustatzen zait. Bai? 4, gehi 3, bider 6, gehi 12, zati 6, gehi 5, zen bada. Bate pentsatu baldin mau, berritu 19 dala, gaizki dabil. Bate pentsatu baldin mau, 4 dala, gaizki dabil. Eta bate pentsatu baldin mau, besteri dala, gaizki dabil. Baina, gaizki baldin badago ere nik ezin dut esan, zuek etzaretera gai biderkaketak eta zera batuketak egiteko. Alderdi, hemen konzeptu arazo badago. Eta konzeptu arazoa da, lehendabizi datozela biderketak eta zatiketak eta ondoren datozela beste elementuak. Baina nahikoa da, hau da nire alabari gertatzen zaiona, eta matematikan suspenso. Eta suspenso, eta zepuinitaz gertatzen da. Eta horren etortzean, neurri honetan, eta horra. Eta esan joan, ez, hemen oinarrian konzeptua zer da. Lehendabizidea biharketa eta zatiketa, eta gero datoz batuketa eta kenketa. Bai, 2 minutu. Hordan, planteamendu horretak zer da. Esan dezagun, arazoak nun dauden, eta nolabait irtenbideak ematen bilatu behar dula. Berriro esan dugu, ikaslea da ardatz, eta ikaslea da nolabait ekintza bideratzailea. Hemen dago antzeko zera bat, lehen erabilidetenaren iguala, eta da, berriro ere Londresen bizi den zenideari eman bertzaio. Eta horren zaten du, oian naiz, 24 urteko neska naiz, eta Euskal Herrian naiz, hain zuzene Barakaldokoa, alderdi horretatik, ez? Eta berriro zenidea. Baina gerta daiteke berriro ere zenidea zer da neskakitea, baina gerta daiteke konzeptua bereganatu ez izatea, ordan galdera da. Eta zer estrategia bideratuko ditugu, ze hemen gatazka kognitibo badago, eta horri irtenbide bat eman behar digu. Eta horren planteamentua esatea, bat izan daiteke hau. Eta momentu honetan, Londresen bizi den egoera, Brexita dala eta ez dala, esatea, zuek idatziko diozue lagunari. Zuek idatziko diozue zenidei eta zuek konsuletxera. Eta gero jarriko gara aztertzen. Eta aztertuko du ze iztegi erabili dezuen, nola zuzendu zareten, ze elementu baliatu dituzuen. Eta alderdi horretatik ikusi, neurri handi batean, segun zein den hartzailea eta zein den egoera komunikatiboa, nola juten diren aldagaiak aldatzen alderdi horretatik. Planteamendu horretatik. Horrek zer eskatzen digu? Horrek zer eskatzen digu? Neurri handi batean ikaslea ardaz baldin bada nolabait ebaluazio irizpiden jabe egitea eta berari adieraztea zer espero da. Ze, zer da, nik ebaluatuko izut egokitasunaren ikuspegitik. Eta zer da egokitasuna? Eta zer eskatzen du? Zer adirazten du testu bat egokia da? Eta horretara eraman behar dugu.
Eta berdin gertatuko zaigu alderdi horretatik, esan dezagun kohesioarekin, aberastasunarekin. Ze posibiltzen gara aberastasuna neurtzen zeatan, gure idatzietan. Eta zeri erreparatu behar dugu, hie dira adierazleak alderdi horretatik, ez? Horra, neurri handi batean irakasleen funtzioa zer da? Ikasle ardaz baldin bada, neurri handi batean biboskik proposatzezuna egitea, ez? Eta nolabait lagundu, esan dezagun, garapen hurbileko esparroan ikuspeitik bideratzen. Aldamioak ere egitzen da hori bideratzen, ez? Eskolorduak hemen daude, markatzen da autonomia bat, baina hemen tutorea aipatu da. Tutorea hau ere bada. Zuhaitza bideratzen duna. Horra, neurri handi batean aurrena gidaritza da, baina ondoren dator autonomia, ez? Eta autonomia horretan, irudia ez da guk ikaslea sartzen du tren batean, modulo batean eta hor dijoa. Ez, irudia da, guk jartzen dugu, ikaslea jartzen dugu, nolabait traineru batean. Eta traineru horretan jartzen dugu, dauzkan baliabideen arabera eta dakien arabera. Eta neurri handi batean ikusi behar dugu, zenbat batio ematen duen, o eman ditzaken alderdi horretatik. Eta irakasleen eskutan dago nolabait hori aurrera eramatea, ez? Orduan, eta honekin bukatzen dut, berriro bueltatzen naiz, ze eredu da, momentu honetan proposatzen da, hau da, aurretik bideratu dana, eta da, ardatza prozesua da ekoizpena, helburua kurrikula horreta eramatea, eta nolabait irakasle izatea, esan dezagun, berrikuntza prozesu horren galbaia, ez, alderdi horretatik. Eta honekin bukatzen dut. Eta hau da, hor daukazuen testuan daukazuen, ez, batetik. Kurrikulua zer da, bada lan proposamen bat, alderdi horretatik. Eztabaida kriterioa zabali dagoena eta praktikan jartzeko moduan dagoena. Hautaketa baten ondorioa da. Eta hautaketa bat, nolabait komunitate bateak egiten du, ez? Da, erantzun posible bat. Beste batzuk ere badaude, eta batek esan ez, baina guk lehen hau egiten gendun eta ikasten zen, bai. Baina gaur teoriek esaten duten neurri handi batean, bestera batea ere agian hobeto ikastekela alderdi horretatik, ez? Kontutan hartzen du erakunde bakoitzaren izaera zera, idiosinkrasikoa, bakoitzak erakunde bakoitza da kultura, dano gara diferenteak. Dano gara diferenteak. Eta dano sortzen ditugu komunitate, heziketa komunikade ezberdinak, ez? Eta neurri handi batean honek zer dakan. Neurri handi batean dakar, irakaslaren prestakuntzaren alde egitea, ez? Alderdi horretatik. Eta alderdi zea, eskerrik asko. Euskaltegietan irakaslearen prestakuntza dago askotan nolabait da esatearren diruaren menpe. Dirua dago prestakuntzarako, ez dago dirurik, ezin da zer egin. Askotan hitz egin da hemen doakotasuna eta dakizer ikaslei begira, baina irakaslei begira batzuetan bebai, nik ez dut, uste du beharrezkoa delako zerbait, ez? Prestakuntza bat eta gaina doakoa. Plangintzarik badago, planik badago, abetik, holan, zeo zere egiteko, edo bakarrik astorak solteak emateko. Nik momentu honetan kurrikula zitzeite etorri naiz, eta alderdi hori da nahi tokatzen, hau zan, nik neukan, esan dezagun, arazoetako bat, zen momentu honetan aberen ordezkari ni nahi zen menez, alderdi horretatik. Zer dagoen, neurri handi batean dago, mai gainean daukaguna, eta nik hitz egin dezaket nire ezer aldetik, eta hemen dago beste ordezkari bat, nolabait honetan oinarritzeko, nolabait planteamendu honetan oinarritzeko proposamen bat, guk proposatu ingo du datorren urterako kurrikulaen gainetik. Prestakuntza tal bat dago, eta arekin bideratzen ditu bere planak bideratzen ditu. Nik gehiago ezin dut esan. Nik neurri handiatean hitzin dezatek guk momentu batean hartu gendun irakasbil webgunea, Iñaki Murua eta biok hartu genitun horren zera, eta neurri handi batean ari gara modu informal batean, gizarte datzen diren, esan dezagun, elementuik adierazgarrienak edo adierazgarrienak iruditzen zaizkigunak nolabait modu egokian edo esan dezagun modu erresean bideratzen alderdi horretatik. Ari gara urteetan zehar jaso egin diren bideoen, esan dezagun, didaktizazio egiten ari gara eta hori bideratzen, baina plangintza orokor bezala nik esango dizut momentu honetan, nik ez dut ezagutzen. Ez dut esaten ez dagoenik. Nik ez dut ezagutzen. Nik uste behar dela. Nik uste behar dela arrazoi simple bateatik. Ze berriro bueltatzen naiz Mario Benedettiren erantzun, nolait, zerara, enuntziatura nun esaten da galderak aldatu egin zaizkigu, bai? Erantzun guztiak genitunean galderak aldatu egin zaizkigu. Eta neurri handi batean galdera horiek nolabait gizarteratu inberria eta horren gainean nolabait hausnarketa prozesuak bideratu.
Nik jarriko zut adibidek simple bat, eta da, ebaluazioa, lehen aipatu da ebaluazio, ez? Eta neurri handi baten etorri gara ebaluazio diagnostikora, etorri gara ebaluazio formatibora, jarraitura eta etorri gara sumatibora, ez? Alderdi horretatik. Eta ez da, diagnostikoa, eta etortzen gara ebaluazio diagnostikora. Eta ebaluazio diagnostikoa zer egiten dugu. Eta galdera da. Guk ikaslari zergatik galdetzen dugu, zeintzu diran bere gai, izan dezagun, bere importatzen zaion gaiak, gero ikas prozesuan horietaz hitzen zea landuko espadegu ezer. Galdera zera bat, diagnostikoa hori da, baina eske komunikatzeko mundu ezagutza behar dezu. Eta mundu ezagutza hori espaldin bakazu genienez entzule izango ezu belarri prest. Alderdi horretatik. Orduan, behar da, nik esatet behar da alderdi horretatik, oain. Nik ezin zut bestelako erantzunik esan momentu honetan. Badago besterik? Ika otxona daukar. Oinarrian egituraren arazoa da baina. 84an erabaki batzuk hartu ziren, eta horren gainoan eta arrastakagoa sare publiko alde batetik, pribatu homologatua bestetik. Ikaslea, autonomia, negoziazioa, a la carta, 22 ordu lektibo, 5 ordu segidan, gabeko ez dakiz zer, hau da. Lehenengo eta behin lan baldintza txukunak eduki behar dira. Gero, sistema berriak datozenean, eta hor sare sendo bat egongo balitz, sistema berri bat, nik onartzen dut, zientziak eta kontuak aurreratu egiten dira, eta sinistuko diet aditu hoiei sistema honekin ikasleek arinago ikasiko dutela, eta hobeto eta motibatuago. Baina gero transmisiorik ezin egin, lan baldintza duinik espadago, orduan, abek, da ni badakit bakoitzak alduen egiten duela. Zuek hor, ia aditu bihurtzen zaretean, Donostian edo zaudeten lekuan. Baina gu geure realitatean gaude, eta hori, sistema berri hori, barneratu, geure lan baldintzetara ekarri, eta martxan ipintzeko, sistema hau aldatu behar da, bestela alperri gailtza. Bai sistema zarrean eta bai sistema berrian, nire ustez. Eta 34 urte pasatuta gaude kontu honetan. Orduan bestago, ezin da, transmisio hori, horretorri da. Eta kurrikuluna dator, eta aberen kurrikuluna dator, zuek hori egokitu zeuen realitatera. Hori, gero materialak, baina sistema berri batek materialak ekarri behar ditu berarekin. Zer pentsatzen ari gara, euskara irakasleok apartekoa garela, hau da klaseak eman, materialak diseinatu, sistemen adituen kontzeptualizazio guztia barneratu. Gu ez gara Superman eta Superwoman. Eta gero nik uste dut dena dagoela asmatuta. Orduan, Katalunian ere esperientziak egongo dira, ingelesean ere bai, geure hezkuntza sistemara joan. Ez dut uste, irakasle bakoitzak horre, bere kontuak eramango ditu aurrera. Baina gitxienez nik uste dut, gure alaben bitartez dakit, eta 5 material desberdin, santillana dela, anaia dela, bestea dela, irakaslea lasaitasun apur batekin badoa behintzat klasera. Gu zelan goaz, baina, zelan goaz. Aldugun moduan, jakina, klaseari geuk erantzun behar dio. Errezadan goian esatea, edo ez dakinun esatea, Europako ez dakizer, honela ikasten du ikasleak, etorri zeu, eta gero zelan negoziatzen dugun kontu hau, eta gero ikasle tipologiaz ez dugu berbaskorik gaur egin. Ez, ni gabeko 9 bakarrik. Ni gabeko 9, ni arkitektoa naz, Arkaitz Gorostiaga, alusinantea 9 umeak ditu gizonezkoa naz, 9 bakarrik aldot, astelenien. Bueno, konponduko gara Arkaitz, gogori badoko zu? Bai, listo, konpondu gendun. Nik orienteitzea, galdera zein da. Transmisio hobeto egin behar dela eta sistema hobeto ego... Hezkuntza sistemak ebaluazio institutu bat dauka. Adituak ditu ez dakinun, Europan eta munduan gertatzen diren kontuak transmititzeko orduan. DBH-ko irakaslea nik uste dut gure konparazioa horixe dela edo batxilergoa. 18 ordu lektibo moten dago, 18.000 euro gordin irabazten dago urtean. Eta materialak ditu.
Eta euren ardura gurea baina handiagoa da, ze pertsonak ezten daude, familiarekin batera. Orduan esan nahi dut, baldintza batzuk beteko balira, nik uste dut errezago eta hobeto lan egingo genukela. Baina oraingo baldintzetan ez dugu lortuko esan, nire ustez. Galdera gehiago. Horitzak galdera. Esan, asaskatzia, barrua ustutzea. Bat, bakarra. Arta etzala. Bueno, ebaluazioa hitz egingo, galdetuko dut, jake ebaluazioa den guztiok moldatu behar dugun puntu hori, ezta, gure kurrikulum propioetan. Jakina, goizean ere atera da, hemen badago, apurbete, eta ez da gehiagi agertu nire ustez zera horretan, testingurua, ekintza komunikatiboa, ekintzara bideratutako prozesu bat planteatzen da, bai Europako referentzia markotik eta bai kurrikulum honetan ere, baina ekintza hori testuinguru jakinetan eta pixka bat bakoitzak dokan errealitatean oinarrituta. Gerora denek ikasten dute iritzi artikulak idazten. Horregatik gerora, edo alkateari gutunak. Nire ikaslei galdetzen diet, zuetako zenbatek erderaz idatzi duzu inoiz iritzi artikulu bat inork ez du idatzi. Inork ez dio alkateari, beste alkateak egongo lirateke ja, honezkero, Orduan, zelan da posible ebaluazio hori, gaur egun daukagun ebaluazio sistema hori aldatzea, badakigu gainera orain pilpilean dagoen gaia dela, ebaluazioarena, egiaztagintza eta ebaluazioan hasten ditugu, baina azterketa eredua bera nola alda daiteken. Eta noizko izango dugu portfolio baten eredua euskaltegietan erabilia izateko. Hain zuzen ere, honekin erabat koherentea izateken zerbait. Alkatari eskutitza. Ni baztertu egiten dut. Eta heltzen dio reklamazioa. Bakizu zenbat reklamazio jasotzen dian abek, azterketa pasata gero? Zenbat reklamazio ez diran reklamazio eta por defecto de forma bueltatu beharko genituzkenak, besteak beste reklamazioak ez direlako. Eta azte baldimea aztertzen, eta azte baldimea gizartearen, esan dezagun, hizkuntza erabileraren ikuspegitik azte baldimea gero eta reklamazio gehiago egiten da. Baina nekez iristen da reklamazio bat, esan dezagun txukun bat zerara, baina B batean azaltzen da alderdi horretatik. B bian landuta beharko litzateke, eta C batekoak hainbat eta hainbat iristen dira erderaz. Eta nola baita esatezu, alkatea, alkatea hor dago, baina reklamatzen du bere ala reklamatzen du. Baina nire galdera, nik beti gauza bat esaten dut. Eta nik ez dakit zer egiten da, neurri handi batean lehen mertxek esan du, nik kanpoan nabil, aipatu zen duen 10 urte nabil ikasgeletatik kanpo, nire ikasgeletatik kanpo nabil. Baina nik askotan ikuste zer iristen zairan, neurri handi batean, C batean, B bian jaso egiten dut eta ikusi egiten dut. Eta esaten, hemen bestelako lanketa bat ere egin behar da. Gauza da alkatea, baina badira beste batzuk gizartean erabiltzen direnak, erabilera zerak direnak, eta ez dituguna baliatzen. Eta maili izan lehen aipatu, mailik izatzen, eta lotu inberdu, berak lanarekin ekartzen zuen, nik esaten dut bizitzarekin, baina bizitzarekin ekarri behar du, eta nolabait gizarte erabiletara eraman behar du alderdi horretatik. Eta esango izu zergatik. Besteak beste, guk geuk gai bat ikutu nahi deunean, buruan hainbat elementu aktibatzen direlako. Aktibatzen dira gidoiak, aktibatzen dira eskemak, aktibatzen dira zerak, lexikoak. Lexikoitikan jetxe egiten dira. Eta horra nin neu, taberna batera baldo emaroa, eta alderdi horretatik badakitze ekintzak bideratu behar ditu. Burua jarri izkidalako zeran martxan. Eta nolabait gidoi batzuk ere bai, planteamentu horretatik. Hor da landu behar duna. Lan esparrua bai, baina guk bizitzarako prestatu behar ditugu. Egia da, neurri handi batean alkateri ez diola erantzuko, baina galdera da. Eta ze bata behar du? Galdera, zer bata behar du? Hori beste eztabaida bada. Ze marko baten arabera markatu deu. Baina da, behar du, o ez du behar, baina egian bestelako gauza batzu beharko ditugu. Eta bigarrena, egiaztatzeko ebaluatu egin behar da. Baina ebaluatzeko ez dugu egiaztatze gintzari behar. Eta bi elementu guztiz ezberdina. Baina bada egia, nolabait neurri handi batean, azterketa markatzen duelako neurri handi batean kurrikulua. Eta adibide bat jarriko izu. Momentu honetan eztabaidan dago C bata eta EGA. Eta EGAk zegun eta ze diseinu hartzen duen, neurri handi batean ikastetxeetan halako lanketa egingo da. Eta desagertuko dira beste batzuk.
Zergatik, neurri handi batean azterketa berak, helburuak berak, markatzen dulako ibilbidea. Galdera, eta hau nola egiten da eta nola bideratzen da. Ba, nik ere galdera hori erantzun handirik, galdera hointzako erantzun handirik ez daukat. Sí. Portfolioa. Bai, azken azan. Portfolioaren aipatzen dut. Nik nire ustez iritsi behar dugu, ereduzko portfolio bat osatzera. Eta portfolio horrek zer izan beharko luken, nire iritzi, lehendabiziko eta be. Ze eduki beharko luken, ze eduki jaso beharko luken. Horren, segun eta ze mailatan gauden, erabaki beharko litzateke prozesu horretan, zeintzuk izango litzateken ereduzko ekintza komunikatiboak. Bat, alderdi horretatik. Bigarrena, ebaluazio irizpideak izan beharko lituzke, baina han barruan, portfolioen barruan, ze ebaluazio irizpideen arabera izango diren ebaluatuak elementu horiek. Zergatik, nire ustez portfolioa ikaslearena dalako, ez da irakaslearena. Eta ikaslearen neurri handi batean, irizpide horien arabera, eta bueltatzen naiz horrezan detena, irizpide horien jabe behar du izan esateko, hau da nire ustez elementurik importanteena. Portfolioa nondik dator? Portfolio dator, neurri handi batean arkitektoek eta pintorek bere garaian galeritara joaten zirenean eta erakusten zituzten bere obrarik onenak. Bere obrarik onenak testuinguru jakin baterako, galeria horretarako, alderdi horretatik. Horra, ikuspegi horretatik zer da ikasleak bildu beharko lukena? Ba, maila horri dagozkion, bere ustez, bere esan dezagun ekintzarik onenak. Planteamendu horretan zer da? Eta esaten dugu, jode, baina ibilbide honetan 120 ordu hauetan, 140 urteetana, era mota askotako ekintzak bideratu dira eta gauzatu egin dira alderdi horretatik. Orduan galdera da, eta zer jaso beharko genduke? Nire ustez elementuik adierazgarrienak, eta momentu batean, hau baldin badakat, eta iruditze baldin bazait, hau egokiagoa dela, hau kendu egiten dut, eta sartzen dut hau. Baina arrazoitzen dut, ebaluazio irizpideen arabera, zergatik sartu duten hau. Zer ari gara nortzen, neurri handi batean, lortzen ari gara ikasleak nolabait hausnarketa metalinguistiko bat egitea. Eta neurri batean adieraztea, zein horretan ari dan egiten irizpide horien jabe. Eta zer lortzen ari gara? Autonomia. Autonomia ez da espazioa eta denboraren erabilera. Autoik hezkuntza zentroetatik saltzen digutena. Ez nahi dezun lekutan eta ez nahi dezun. Ez, autonomia da ekintza bat bideratzeko nolabait arrakasta izango duen ekintza bat bideratzeko irizpideak izatea eta horien arabera jokatzea. Alderdi horretan. Eta zer da prozesuaren bukaeran lortuko duna? Eta esatena, gure ustez, hauek proposatu behar ditut, hauek eramaten ditu. Puxolak, lehen atera da, Puxolak esatezun, hor, elementu horiez gain, bat sartu beharko litzateke azterketan nolabait baldintzetan egindakoa. Besteak beste, berme bat emateko eta esateko horra geri dana berea dala nolabait, esan dezagun parekidetasun zera bat bideratzeko. Eta nik uste lan hori egin behar dela. Eta nik uste dut abek egin behar dula, baina ojo, euskaltek egin batea. Zeka, bestela, arkaitz, hau esaten dut, benetan esaten dut, eta esaten dut arrazoi simple bateatik, ze bestela beti da inposaketa, eta hartzen dugu inposaketa baliz bezala. Eta nahi dut, planteamendu horretatik interesgarria da lankidetza prozesuak horrela bideratzen. Osea, lehen aipatzen genduen irakasle informazioaren elementu importanteenetako bat aipatzen genduen elkarrekintza. Eta elkarrekintza ez da maila, esan dezagun maila uniformean. Ez esan du, esparru eta zera ezberdinetan bidera daitekenare da. Irati dabil esaten... Ordua dala. Ja, ni bakarrik zentratzearen, orduan portfolio zuk oso importante ikusten duzu, pentsatzen duzu abekin bar daula, baina ingo dau, aposto ingo dau horren alde? Hemen lehen zuzendaria zeon eta hemen alboan zeon beste zere bat. Osea, ez dago nire, esan deta, nire erabaki hartze esparruan ez dago galdera horri erantzutea. Nire erabaki hartze esparruan ez dago galdera hori erantzutea. Nik esaten dut, nire ustez egin beharko lukela. Nik momentu honetan irakurrituko Euskaltegin kurrikulum proiektuak igertu ditu, eta batzuetan agertzen da, portfolioa dala desiragarri planteamendu hauek egiteko, beste batzuetan agertzen da, ez dakigula nola bideratu, baina balizko elementu estrategia bezala bideratu beharko da, eta nire ustez ez interesgarria da horretan ziditzea. Baina nire erabaki esparruan ez dago,
Ze baten batek esan lezake, ez eskularoita zazpian badago ez dakiz ez karpetetan zera sartzeko, baina horrek da bilduma bat bada. Ba, esan dezagun, ikas portfolio baten itxura ez dauka, da bilduma itxura bat dauka. Nere iritziz, Ba, eskarrik asko.